Biziraurrean bigarai hauetan banatzen da. Paleolitoa eta neolitoa. Paleolitoan, tribua izan zen sozializazio primarioa sustatu zuen unitate funtzionala, gizartearen oinarrizko estruktura. Gainera, bizi-baldintzak gogorrak zirenez, eguneroko biziropena bilatzen zuen gizakiak, zainketak oinarrizko behar unibertsalak asetzera bideratzen zitularik. Tribu horiek nomadak ziren, hau da, alde batetik bestera mugitzen ziren naturak eskaintzen zizkien produktuak lortu ahal izateko, eta ez ziren leku finkoetan bizi. Hori dela eta, aipaturiko beharri emandako erantzunak moldakorrak behar zuten izan. Denboraren poderioz, naturaren fenomenoak ulertzeko, jakimina pizten joan zitzaien zauri eta gaixotasuna sendatzeko. Bestetik, animismoaren estrategia dugu. Naturako objektuek bizitza propio zutela kontsideratzen zuten. Eta horre guztiak erritu eta haizekeria ohiko sendatzeko praktiketan nagusitu zituzten. Neolitoan berriz, nomadismoa atzean utziz, talde egonkorragoak agertu joan ziren, eta horrekin batera, sinisme magiko erregioso ezberdinak adieraziko zituzten ohiturak. Bestalde, gaixotasun kontzeptua ulertzen eta onartzen hasiko zen gizakia. Dependentzi eta mugak sorrarazten zituenez, beharrak asetzeko gainontzeko kide laguntza behar zutela ohartzen baitzen. Mesopotamiako edo Asiria Babiloniako zibilizazioetan ez dakite ondo zein izan ohi ziren pertsonen zaintzaile nagusiak. Zaintzaileek terapeutikoa naturala eta naturaz gaindikoak menderatzen zituztela pentsatzen da, sorginkeriaz, sendatze erritualekin eta esperientziarekin konbinatuz. Egiptoko zibilizazioan, higiene praktikak zein landare eta bere terapeutika aberatsak garatu ziren. Baina arlo empirikoaz gain, osasuna naturaz gaindiko sinesmenekin lotzen zen, eta horren adibide, osasunarekin erlazionatuta zituzten jainkoak dira. Jainko horien artean, Isis zegoen, ama lurra, ametsen bidez gaixoei laguntza eskaintzen ziena, eta baita ere Osiris, nekazaritzaren eta medikuntzaren sortzailea. Zibilizazio garatua izan zenez, erizain funtzioa betetzen zuten zaintzaileak egon zirela suposatu behar da. Zainketa emaile desberdinak antzeman daitezke.
zaintzaile batzuk apaizak ziren, jainkoek eragindako gaitzak sendatzen zituztenak. Beste batzuk ordea aztiak, mediku laikoak, arrazoi naturalak eragindako gaixotasunak tratatzen zituztenak, eta azkenik emakumeak obstetrizian jarduten zutenak. Egiptoko zibilizazioan esan daiteke emakumeek orokorrean askatasuna eta autoritatea zutela, etxe barruan bereziki, eta horiek ere zaintzaileak zirela. Zelako egune gaur? Ze basetan da hemen? Flipeta, hau zen. Ez que broma bat emoten dago. Bai, broma serioa. Eta ontsi zertu garrin jako. Hau zen, hostia, ja. Ontsi nun gauz? Egipto zaharrean. Asklepio, greziar mitologiako sendatzaile nagusia izan zen. Asklepioren mitoak ospe handia lortu zuen, eta berarentzat eraikitako tenpluak leku esanguratsuak bihurtu ziren. Famatuena Atenasetik gertu zegoen, Epidauros tenplua izan zen. Bertara sendaketaren bat jasotzea joaten zirenak, animaliak eskaini ondoren purifikazio prozesua jasaten zuten garbiketak eta barauean egonez. Ondoren, barneko gelatan loaldia egiten zuten. Loaldian eta ametsetan jainkoaren erreberazio sendagarria jasotzen zuten, eta senatu ondoren sendatuak izaten ziren. Asklepioren kultuak erremedio erlijiosen, naturez gaindikoen eta erremedio naturalen nasketa eskaintzen zuen. Kosiko Hipokrates mediku naturalista zen, eta bere ustez gaixotasuna ezen sortzen espiritu edo etsai gaiztoengatik, baizik eta lege naturalak hausteagatik. Horregatik medikuntza naturali laguntzeko burutu behar zen, eta higienaren praktika bizitzarako printzipioa izan behar zen. Baina, zeizten da hori? Ez dakit, ez teko Zer tirerik, pasatzen da gaur? Gaur mozorro eguna da, edo, zer? Ez dakit dut da mundu guztia. Ez da tinerik ikusten. Tu, bastardo! Baina, zer da broma? A ver! Ondo zauz, Opa. Las termas. Kristautasunak zabaldutako doktrinak eta naitasunak gizartearen aldaketa eta erizaintza antolatuaren sorrera ekarri zuen. Horrez gain, emakumearen papera kontsideratzen hasi zen. Kristautasunak gaixotasuna jasateko modu berria proposatu zuen, eta erizaintza jardueran eragin sakona izan zuen. Zaintzaile lana bokazio sakratua bihurtu zelako.
Horrez gain, gaixoen zainketa maila altu batera igo zen. Kristautasunean, Jainkoaren aurrean, emakume eta gizonezkoa berdinak ziren. Bokaziozko helburuarekin, erizaintzako taldearen itxura hartzen zuten taldeak elkartu zirenean. Gaixoak eta txiroak zaintzen zituzten, baita janaria, dirua, arropa eta atentzio fisiko eta espirituala Kristautasunaren nahietako bat behar zuten guztiei laguntzea eskaintzea zen. Zainketak ematen zituztenek, gaur egungo erizainak izango liratekeenak, motivazio erlijioso handia behar zuten, eta horrez gain autosakrifizioa, obedientzia, humiltasuna eta aberastasun material guztiak baztertzera behartuta zeure. Honella, kantxetan nago, Kantxera joateko ordu da, ja. Eta hau? Zer gara ondalo? Eta monja? Nuneko da? Bai, Zin da. Nunbet konten da monja? Barruera magoa duta? Eta hori zitakiak da. Monjiak eta paisak. Beherdi Aroan, mugimendu berritzaileak agertzen dira, komertzializazioa, erlijio jarduera eta pentsamolde berriak. Honekin batera, elizarekiko inkonformismoa adierazten hasi ziren. Gizartea pilatua bizi zenez, delinkuentzia, biolentzia, gosetea eta gaitz kutsakorrak asko zabaldu ziren. Honekin, erizainen beharra zabaldu zen. Erizaintzan jarduten zuten pertsonak maila sozial eta intelektual altukoak izaten jarraitzen zuten. Gurutzadak Federik Apekon aurkako borrokak ziren, aita santuak bultzatuta, Jerusalemgo erresuma latindarra babesteko. Garai horretan, erlijio orden berriak sortu ziren, erizaintzako eskeko ordenak eta sekular ordenak. Eskeko ordenen helburuak gaixotasun larriak zituzten pertsonen artean erlijio eta zainketak zabaltzea ziren. Astetismoa eta aberastasuna baztertzea ziren beraien bizitzako oinarriak, eta legenardunen zainketara dedikatu ziren bereziki. Sekular ordenak ordea, bizitza erlijiosa hartu nahi zuten gizon emakumez osatuta zeuden. Hauek, klausuroan egon ordez, komunitatean ibiltzen ziren, eta honek eman zien arrakasta. Ginetan behartsuak eta baztertuak zaintzea zen euren lehen baharra. Erromesaldiak hasi ziren, eta honek jende asko mugitu zuen. Erromesaldien bidetan azpiestruktura esanguratsuak eraikitzen hasi ziren, adibidez, ospitaleak eta ostatuak. Erdi Aroan, aurrerapenak hasi ziren, sineskeri asko linearruz, jakinduriaren utxune nabarmenak zeuden. Errealitate honetan, 14. mendean izurrite beltzak jo zuen, eta honek Erdi Aronen amaiera markatuko du.
Ba, buelte bat emon dugu historiako zainketen ziren. Benetan? Eta, hasio gara. Ba, egon gara bilatzen, eta gela batean sartzen ginen bakoitzian, historiako garai batean sartzen ginen, eta hor garai hortako zainketak ikusi dugu. Komediak alde batera utzita, gaur zeingo dugu, klase jarraia edo... Jarraia! Vale, gaurko klasean hitz egingo dugu erizaintzako eredu desberdinei buruz. Orduan klasia hasteko ikusiko dugu programa txiki bat, Javier Valdivieso famatuak egiten dagoena, eta holan pizkatu lertuko duzu eta gero jasiko gara teorian, bale?